buelta etxera esan dutxun moduan gogorra izan zen. Gero nik uste, nik gero eta hobeto sentituna zela personalmente eta orain egizan, orain disfrutatzen hori nahi kanpoan asko ez, gainera emaitzak onak dira, urtero UEFA, urtero gero final eta kopako final bat jolaztu dugu, titulo bat irabazi dugu, nik uste momentu oso onak direla eta disfrutatzen. Ya te digo que hemen momentu oso onak pasatu ditugu, lehengo bi urteko semifinalak Espainoaren aurka hemen remontatuta eta finalera heltzea, gero finala, gero Superkopa titulo bat lortzea jenteak, gainera hori ez dine Superkopa Bartxari bi partidu irabaztea ez da erraza eta egin moduan gutxiago eta nik uste oso pozik ez da nahi duguna da gehiago, orango momentu gehiago bizitza eta espero dugu Gabarra egun batean edo ataratzea. Nik ondo ikusten dut, oso ondo ikusiko dut, nik uste margen asko daukagula hobetzeko eta nik uste taldea gorantza jango dela eta seguro que azkenean emaitzak eta jokua gero eta hobeto jango dela eta goian egongo dela, seguro. Taldearen, taldearen nahi duena da futbolean ondo jolastea, ez? Hori da ondo jolastea eta gero partidak irabaztea. Hemen garrantzitsuena da partidak irabaztea, edo aldanik eta urrinen egotea zein kopan, zein UEFan eta ligan aldanik eta goien, eta gero balbada ondo holgau, asko zebeto, ez? Guk nahi duguna da 3 punta lortzea, eta gero hortik albada ondo jolazten, asko zebeto, ez? Baloia jartzerakoan, azten nahi pentsatzen, igual, non dagoen goekoa, edo ez dakit nondik adoten bota, edo depende zelan konfiantza, depende zelan gobarrera dan, ez dakit faktore asko dauz. Eta ez dute pentsetan, momentuan urtean dana, ez? Eta ez dekote ritualik ez. San Joseekin oso ondo, oso erraza dago lertzea, oso jokalari oso ona da, berak kualidade desberdinak igual ditugu, esango nauke, berak igual ni baino gol gehiago dauka, berak beste kualitate gehiago dauzkan, gehiago edo desberdinak ditugu, eta horregatik igual ondo ulertzen da. Ekiko oso handi bat da, nik esango nauke, Espainiako handietarikoa, eta gauzak oso ondo egiten ari dela, ez liango ekipoa bakarrik, nik uste kantera osoa zein danak, ikusi izango kanpo futbola daukagun San Mamés Barria, gero dana nik uste talde oso zeratetik Espainiariko handietarikoa da. Nidea, pertsonalmente da nik uste talde guztiarena Gabarra bat ataratxa dela, ez dakit, ze kompetizioan, ez dakit, zein Kopa, UEFA, Liga, ez dakit, nahi duguna da Gabarra ataratxa eta zeuzer. Horango zeuzer, Superkoparan txekoa bizitakoa, nahi duguna da errepikatzea.